Aina zoalo naiz, lezo palkata eta hemen ordezkatuak dauden udalerrien izenean, Euskadi Erkidegoko Auzitegi Goreneko Kontentziosoko Administratiborako arloan aurkeztu dugun helegitearen berri eman nahi dizuegu. Astigarraga, Usurbil, Pasaia, Hernani eta Lezoko udalerriek joan den martxoan 31ean helegita jarri diegu San Marko Mankomunitatean PSE, PNV, PPek alderdiek onartu dituzten aurrekontuen. Aurrekontuak joan den azaroan aurkeztu ziren behin-behinekoz. Harrigarria bada ere, aurrekontu horietan aurrikusten da atez ate biltzen duten mankomunitateko herriek gureak, alegia, beren bilketaz gain, kontenedore bidez egiten duten beste udalerrien bilketaren ordenketan ere parte hartu behar dugula. Hau da, Hernani, Usurbil, Lezo, Astigarraga, Oiartzun eta Pasaiako herritarrek, Donostiako, Urnietako, Lasarteko eta Errenderiko bilketa ordaintzera zigortu nahi ditu PSE, PNV, PP hirukoteak. Horretarako, Mankomunitateko estatutua urratuz. Orain, Deniz Itxaso Torlojuari beste itzuli bat eman nahi dio. Eta bosgarren edukiontziaren kosteak ere, San Marko Mankomunitatea osatzen dugun udalerri guztien artean banatu nahi ditu. Honek, udalerri bakoitzari gastu estra bat suposatuko dio. Udalerri gehienak jasan ezin dezaketena. Hau da, Deniz Itxaso erabiltzen ari den trikimailua bosgarren edukiontziaren edapena inposatzeko. Deniz Itxaso zero kostean eskaintzen ari da bosgarren edukiontzia, baina haren gastuak udalerri guztien artean banatu nahi ditu. Bidegabekeria bakeri honen aurrean, mankomunitateko gure udalerrien ordezkariak elkarrizketarako bidea saiatu ziren, eta akatsa zuzentzeko proposamen egin zuten San Markoko abenduko batzarrean, alferrik. Ezinezkoa sortatu da gure elkarrizketetarako saioa. Deniz Itxaso lehendakaria eta bere sostengua diren PSE, PNV eta PP alderdiko kide entzun gogor egin dute. Deniz Itxasoren erantzuna gustora ez bazaudete mankomunitatea usteko gonbidapena izan zen. Funtzionamendu demokratikoari ere muzin egiten zaio. Izan ere, mankomunitate osatzen dugun 10 udalerrietatik 9 bilduk lortu baitzuen herritarren babesa alkatetzak eskuratzeko. Mankomunitatean, ordea, ez da proportzio hau isladatzen, hiri handiek gehiegizko pisua dutelako. Ondorioz, paradoxo honen aurrean aurkitzen gara. PSEko alkaterik ez dagoen mankomunitate honen lehendakaritza alderdi horren esku dago. Legitimizazio demokratikorik gabe mankomunitatea kudeatzen. Mankomunitatearen onerako baino bere interes politikoak aurrera ateratzeko. Deniz Itxasori, San Markoko lehendakari bezala, mankomunitatea osatzen dugun udalerri guztien alde jokatzea dagokio. Udalerri bakoitzaren erabakia aintzat hartzea eta guztien mesederako diren politikak sustatzea. Aldiz, Deniz Itxaso bere kargua erabiltzen ari da, bere alderdiaren interes politikoak defendatzeko. Bere mankomunitatearen mesederako baino, bere alderdiari interesatzen zaion konfrontazio politikoa bila dabil. Esan daiteke, mankomunitatearen elkarbizitza kolokan jartzen ari dela, eta bere kudeaketak zalantza asko sortzen dituela. Egunon, niko antxo eta legitaren muina edo esplikatuko izuet. Legitaren muina Samako Mankomunitatearen estatuetan batza. Estatutu horietan honako bi ideiak oso argi ezartzen dira. Lehena, mankomunitatearen helburua hondakinen tratamendua da, eta ez hondakinen bilketa. Bigarrena, soilik mankomunitateko gastu orokorrak banatuko dira proportzionalki udalerrien artean, beren populazioaren arabera. Pasaizkizu egon horrietan, mankomunitateko estatuak dituzuet hor bi ideia hauek argi ezartzen dira, eta zeintzuk diren mankomunitateko eskumenak argi ezartzen dira. Baina ere, PSE, PNV, PP hirukoteak San Markoko batzaran duten gehiengoa baliatuz, estatutuen kontrako gastu emanak eta inposatu dute.
atezateko bilketa egiten duten herriak eta herritarrak ekonomikoki zigortuz. Edukiontzien bidezko bilketaren emaitza ekonomiko kaskarrak, estali eta eskudatu baian. Zehazki, Donostia, Lasarte, Errenteria eta Urnietan egiten den bilketa denon artea ordaintzera behartu nahi dituzte aurrekontu hauen bitartez. Are gehiago, Denis Itxaso bere kabuz zero kosteaz eskaitzen ari da bosgarren edukiontzia, baina haren gastuak udalerri guztian artean banatu nahi ditu. 2014ko aurrekontuetan oinarrituta egindako kalkuluen arabera, gehikeri honek suposatuko luke adibidez, erraniko horretarrek dagokiena baina 114.000 euro gehiago ordaindu behar izatea. Pasaian, 83 euro gehiago ordaintzea. Oiartzunek, 60.000 euro. Lestok, 35.000, Astigarragak, 30.000, eta Usurbilek, 3.000 euro gehiago. Samarkoko azken batzaren eskatu genuen batzorde bat osatzea kopuru hauek denon artean adosteko, baina erantzuna ez ezko izan zen, behar zede. Lehen ez idatitxasok, ez zitu kontuak egin nahi, baina hauek agerikoa dira guztiontzat. Urtarrilean aurrekontuei erreklamazioa jarri genien, baina Denis Itxasok inolako azalpen edo argumenturik eman gabe atzora bota zuen erreklamazioa, bide administratiboari amaiera emanez. Gure herritarren interesen defentsan eta PSE, PNV, PP taldeen txikeriaren aurrean epaitegietara jo behar izan dugu. Talde hauek jarduera politikoaren judizializazioa bultzatu dutela salatu nahi dugu beste behin ere. Beste alde batetik, helegitea aurkezteaz gain, epaileri eskatu digu mankomunitatearen 2014ko aurrekontuak atzera botatzea. Gure udalerrietan kalte ekonomikoak eragozteko kautelazko neurriak hartu ditzan hain zuzen ere. Hau da esan behar genuen guztia, orain ez dakit ba, galderaren